Bueno, è un onore da scarica scuola, iniziamo con i teati. Bueno, mi nao, in ieri, per il suo viaggio, sta lì che è un lugano che spena, oce vera, oce, euskal memoria, magari nel lekua, definitzen. Bada, denbora bat, atera izan dena gai bat, ez bakarrik nazioartean, baizik eta baita ere Euskal Herrian bertan, eta bada nolabait ere gai bat gero eta usantza handiagoa duena, eta ikusi egiten dela hainbat arlotan, besteak beste ondasunari, ondareari ematen zaion garrantzi gero eta gehiago instituzionalki ez bakarrik gure artean, eta baita ere nolabait ere nazioartean ematen zaion garrantzi. Orduan, bueno, badirudi badala memoriaren barruan, badu aldatik memoria, badago historia, alde teorikoari pixka sarreratxo bat egingo diot, baina batez ere azkenean nire asmoa zen aurkeztea berrazelaratzea berriz gai hau, memoriaren lekuen gai hau, eta pixka definitzen laguntzen. Orduan, bueno, ba, horretan saiatuko naiz, berriro ere, ba, bizi pixka bat emateko gai honi. Beraz, bueno, hasiko naiz pixka bat, gure harremana, nolabait ere, iraganarekin, hor da ditugu historia, badugu iragana, eta historia berak, eta historia eta memoria, eta hor iragana da nolabait ere ba, faktore erdiko erdian dagoen faktore bat, ezta? Ba, gaur egun bizi gira nolabait ere postmodernian, modernia gaindituta, eta badirudi baita ere balio guztiak eta memoria bera pixka desegin egiten direla eta gera ba bihurtzen dela pixka galdu egiten dela nolabait ere iraganaren perspektiba hori eta aldi berean galdu egiten da identitatea, ezta? Bai, individualki eta bai kolektiboa. Beraz, sumatzen da nolabait ere utxune bat, kontsumoaren gizartea sustatu duen utxune hori, eta nolabait ere jendeak sentitzen du behar bat edo balioztatzeko bere existentzia, berak egin duena, eta gero nolabait ere bere balioak ba, etorkizunera proiektatzeko sentitzen du euskarri horren premia. Eta hori gero eta gehiago baita ere alde politikotik noski, eta nazioarteak, gero eta sustatu da gehiago ba, ondarearen ideia eta memoriaren ideia ere ba, badak egun nolako indarra duen gaur duen. Bueno, orduan, iragana da judik gertatua dela eta ja ezin dela aldatu eta garai batean bereziki hezkuntzak zuen garrantzi handiaren gatik ba, badibidi modernian, ez, modernotasunean, ba, sustatuten zen, ba, balio finko eta absolutuak izatea, eta normalean dikotomikoak, ez da, hau guai, hau ona, hau txarra, bestea, bazterketa baita ere oinarritu. Bueno, pixka tekarriko dut iraganarei buruzko horako zera esaldi batzuk, ba, iraganak kontrolatzen duenak etorkizuna kontrolatuko du eta oraina kontrolatzen duenak iraganak kontrolatzen du. Pixka ideia bueno, pesimista dago eman zigun 1984an George Orwellek, baina behar bat da asmatu egizuen. Eta goi konfuzio, esatzen zuen etorkizuna iragartzeko aztertu iragana. Berak, badu ikusten da hor iraganak baduela pixu bat, azkenean etorri egiten dela, nahiz eta gu ba, saiatzen hor, saiatzen ies egiten hortik ezta, azkenean barri dure berriro etorri egiten zen. William Shakespeare-ek esaten du, iragana hitzaurre bat. Eta Jean-Paul Sartre-ek behar bada baikorrago, iragana ere alda daiteke. Ez da finkoa, bera zentzen zaiguna, ez da zeo zer hor zegoena eta ja ezin dena aldatu historialariek kontatu dutelako ala izan zela, hori ez da horrela, historialariek etengabe frogatzen dute ala dutela. Bueno, pixkate momentu honetara erduz, ba, hau anekdota esan dut batxu bat, eta hori pixkate baita ere, hitzaldi honen txinparta edo piztu zuena,
eta hori bada boek 2023ko apirilaren 24an, boletin ofizial del Estado, argitaratu zuena eta guztiok hartu dituena, ba, ez ustea. Eta hori da, ba, Gernikako ba, batzarretxea, memoriaren leku, bilakatu zela, ba, egun batetik bestera, ahi ba. Espainiako estatuak, ba, Gernikako batzarretxea, memoriaren leku, bilakatu egin. Hori izatezu, eta bueno, alde batetik izan, eta gaztu pixka nahasmendu bat, eta nik uste dut hori ere egin duela, ba, batzuek ba, positiboki ba, batean, ba, ah, ba, jodea batzu, ba, ba, nik oztatu egin da, memoria lehetu edo bilakatu da. Eta hori, baina, bueno, pixka daztat ezagun ere, zer dagoen atzean, Espainiako lehendabiziko memoriaren leku ofiziala da, lehenengoa, edo zeretariko bat ezakegu, eta Euskal Herriko agintari bati ere ez zitzaion jakinarazi. Inork ez zekien ezer horri buruz. Non eta olako simbolismo handiko zea batean, leku batean, nola den Gernika, nola den Gernikako batzartxea. Ezta? Beraz, kanpoko eragile batek, kanpoko agente batek, ba, guri buruz erabaki du, ba, horrek baduela garrantzia eta baduela balioztatu egin behar da. Bueno, nondik etorriko zan da, ba, ez dakit, baina hor, bai gertatu izan nazio artean, Zelenskik egin zuelako interventzio bat, zera, Espainiako Kongresuaren aurrean, eta batean Gernika aipatu zuen, haiek asko balio estatzen zutena, biktimek edo, ba, biktimen gune bat zela, oraindik ere Espainian konpondu gabe dutenean Gernikarekiko harremanki. Bueno, memoria kolektiboa pixkat hori definitzen, ba, memoria oroimena identitatearen oinarria da, individuala edo kolektiboa. Modernitatean esan bezala, ba, kategoria absolutu eta finkoak eraiki izan dira, nola baitere, ba, auzitan jarri ez zitezkenak eta hezkuntzaren bitartez heltzen zirenak. Baina, gero eta gehiago, zer gertatu da, hezkuntzak eta garai batean norbera ezi egiten zen bere ahozko kulturaz aparte ezi egiten zen ba, hezkuntza arautuaren bitartez eta soldaduzkara joatean. Hori garrantzia dira, ze azkenean gerrarekiko eta armadarekiko harreman horrek ere ezi eta hasi egin ditu pertsonak. Alegia, hemen txedak hau adibide gordinena Frantziako oroitarriak. Frantziako oroitarriak hiritar nazionala eraiki duten, ez zuzen ere. Basortu egiten dute alako molde jakin bateko hiritarrak non nolait ere txertatu egiten zaio ba, pertsonari ba, esperientzia kolektiboaren oroimena zin izango da. Eta, bueno, baita sortzen dira, bat batean, ba, Ernest Renanek esaten zuen, ba, pertsonak gerrara joaten direnean, nahiz eta haiek ez jakin zergatik hiltzen ari dira, nolabait ere ondasun koimailagoko ondasun baten alde hiltzen ari dira eta batean heroi bihurtzen dira, nahiz eta inork ez zuen jakin nahi, lepotik hartu zituzten eta eraman zituzten, baina, bueno, ari ziren azken batean ondasun edo balio koimailako horren alde hiltzen dira, bilakatzen dira heroiak. Eta, gaur egun badirudi, ba, gehiago biktimak dirala edo pisu bat dutena gero, Sigmund Baumanek ala esaten du. Bueno, eta gerra handiko oroitarriak, orduan, dio duengoa, edo, bihurtu ziren. Orduan, hori, eta toki guztietan jarri ziguten, bat ez duen zein den Euskaldunen historia Ipar Euskal Herrian, eta hor ditugu ba, plaza guztietan, eta Frantzia bezala toki guztietan, ba, dio duengoa, eta nolabait ere, toki horiek bihurtzen dira, memoria kolektiboaren proiektzioa nola baita ere. Eta erritual bat, legeia urtero errepikatzen dena, horrek esan nahi, urtero errepikatzen dena. Orduan, iragan eta identitateko kolektiboa sortzen dute. Bueno, marko teorikoa, ba, bideberdua, edo, ba, lugarez de memoria, edo, memoria elektu hauetarako, bilatu behar da, mila geratzen da, gardo inguruan, edo, ba, epiak nola, bueno, Antonio Furio, berak berak berinterpretatu behar duela gutxi berriro, ba, xerratu dugu
bere ideiak eta pixkat azaldu egin ditu eta garatu. Ideia, memoriaren lekuen ideia, garrantzitsua da, ez da zeo zer, improvisatua. Baizik eta landu egiten dena, ez da norberaren baitan dagoen zeo zer, eta, bueno, ba, berreskurak egiten dena bat batean, eta, bueno, ba, baizik eta, askotan, ba, ekintza erritualizatuen bitartez, azkenean, ba, gu ere, esaten, bai, benetan, Frantzia, gure oroimen kolektiboaren zati da. Ez? Edo gerra hori izan zen gu definitu gintuela. Hori deitzen zion Zizero, eta lehen Zizeronek, dut inak izan dala ipatu duen horreste norretek ero gainan, ortografiarekin kultura durez, eta ega hori egin gabe du, uste dut euskeraz zuzen erabili duela, eta nire hartu dut hola ikusi nuen interneten ikusi nuen bezala. Locus memoria edo, nola baitere, ba, memoria, lekuak asoziatuta geratzen dira gertaera batzuei. Gertaera batzuei, esperientzia kolektibo baten adierazi egiten. Berdina, ahozko kulturetan aipatzen du Egiptoz ari dela eta antzinaldeaz eta, bueno, basko historiari bat, alemana, Jan Osman, libertzen horretan mazazpian, eta ere, nemotopos. Alegia, tokiek badutela, nola baitere, ba, ebokatzeko indar bat, azkenean gure iraganaz eta gure memoriaz ere zehozera esaten dutenak eta hildo bat markatzen digutenak dut. Nemotoko zaitzen dugu, oker ez banagin, greziraz, poizena da. Hori guztu dut zuen, zea bat jarri nuen argazki hori, zain zehozera esaten dugu zuen zuen. Eske bat duena hori bakar, gure artean bat duena hori zea bat. Bueno, pixkatu gurtik bada, egizte, bero, nutik behiratzen bat baita, eba, forma bat ez dut, hori da, hori, Montejurra edo, Jutramendi. Montejurra. Bai, baita, eba... Juramendi, jura. Bai, hori, ba, nintik ikusten zu baita, eba, identifikatik ez. Orduan, hori da, azken batean, leku bakoitza da, gertaera bat, esan nahi bat, balio bat. Beraz, bueno, Pierre Nolak, itzaurre batean, definitu zuen, nola baita, memoriaren lekuak, itzaurre batean, beste lan baterako, eta momentu horretan eskoratzen zen, 1998an, baina gero, Lidu Memoa hori, hori ja, bost edo sei edo liburukita, hor definitu zuen guztia, baina metodiko egin, ez zan berea bakarriko ezik eta, beste historialari eta jendea dituren artean, ba, definitu egin zuten zer izan behar zuen, eta zertzen. Lidu Memoa, liburuki asko dira, 1994an, Eberatzen da, gara behitza amabiatzen. Bueno, Pierronaren memorian lekua, Frantziari buruz orduan berak egin zuen horako sendikapen bat. Orduan, zatika, atalka, hori baitere. Orduan, batetik, nazioa, erentzia, historiografia, paisaia. Eta hor daude, horako zerrendatu ikeditu, konkretuki, zentzuk dira, benetan, frantsesen memorian, gorde dira edo egotea merezi duten edo egun behar duten memoriaren lekuak. Memoriaren lekuak ez dira lekuak beti, izan daiteke horretari abesti bat izan daiteke. Hori guztia atalka jaten da orduan. Orduan nazioa, lurraldea, estatua, ondarea. Horregun daiteke igual eraikina eta. Nazioa, haintza eta hitza. Norbaitek esan zituen momentu batean, berbat, demonek esan zituen hitzak. Hori baitaren memoriaren lekua dira. Esan dezagun garaia batean, L'Algérie, c'est la France. Ez dakit, badiru frantsesen buruetan, neurrean ebaten geratu diren hitzak, eta nolabait ere, ja, barneratuta, nolabait ere frantsestasunan, frantsestasun bat hartu duten, kolore hori hartu duten hitzak. Frantzia, gatazkak eta zatiketa. Alegia, onartu egin du, egon direla zatiketa eta gatazka batzeko. Baina, nolabait ere, edo zein entitate batasun bat duten, edo zein entitatetan, kasuanetan Frantzia, onar daitezkeen, nolabait ere bere historian izan dituen, konbultzioak, baina konbultzio horiek beraiek batek diote, azkenean zentzu bat Frantziaren osotasunaren eta batasunaren. Osotasunari eta batasunaren. Orduan, definitu egiten du bazekit Frantziako irautzako gatazkak gutzilanak eta gure artean ere izan ditugun gauzak, baina bere batasunean gure bat gure izan ditugun gauzak. Osa, ez dio hori ez egiten, holako gauzik.
baina integratu egiten. Eta, gero, Frantziak tradizioak, eta, zintzu dira, ba, Frantziako tradizio, frantxestasuna adirazten duten tradizio batzuk, eta Frantziak, ba, artxibotik emblemana. Hor, emblemen artean edo, osea, hon daitezke diet mapak, lexagon, seriko zera hori, baitare, oiarrak adirazten du, eta, bolua, leko bolua, uste dut nola gora ditzen dietela. Ba, bueno, maparekin zeukan, ez dut guan hori zergatik hartu zuen olako garrantzia oiarrak, baina, bueno, ba... Roma tarretik da, txurru nagoztu, Galia, Roma tarretik. Bai, baina, da baitare, zera, izkuntz joko bat egiten duela, bai, ez dut, ja pasa egiten, egon. Ba, hor da, ez da, orduan badaude olako, Jean d'Arc, ba, Juana leherko edo, horrek bintare, ja, frantxestasunean, ba, dut toki oso nagusi bat, ez eta bere garaian, bera zenbat sentituko zen frantxesa edo, edo zenbatean borrokatu zen frantziaren ale, ba, bila, ni oso auzita jartzen dut, baina, bueno, hori ja, eta ere, kongo dira, ni baino ditu hauak. Bueno, orduak pixkate azken aldean, edo, pixka landu dutenak edo, bakoitzak bere nabardurekin, alde batetik memoria lekuak Oñatiko jardunaldia Navarralek 2018an, eta liburu bikaina atera zuten gainean, gainera, horren inguruan. Eta azken aldian Euskal Kukuluaren horreilekoa, maiatzaren 27an bertan, inauguratu dira Senperen, eta benetan, ba, momentu desa importantea da, jende batzuk unkituta zeuden, nola baitere, ba, badalako horremen parke bat Ingelesez Memorial Park ditzen diote. Bait ere, kolektibo baten edo erakunde bateko pertsonak askotan militarrak ingurien estatu batuetan dibidez. Ba, horreintzeko eta horatzeko eta etoki bat, ez da. Orduan, ba, hori aurrera dela da, nahi arteak egin du, hori. Ba, dizunez, desegin ginda, nahi arteak, ba, refusiatu bideta izanari aterpea ematen ziren erakunde hori, ja, ja, bere, ez da egite, erabat desegin edo berritxulatu ginda. Eta orduan, ba, horretan proiektu horretan sartu dira, ikusi duzu errekidean bertan, senperera zoaztela ikusi egiten da. Momentu horretan, zuaitz txikia dauzka eta maten dugu guza txikia, baina, bueno, nahiko nomolatu eta dago, eta gero, ba, ekartzen ditu memoriaren leku batzuk. Horra, agartzen dira, zerrendatuta, eta QR-ak dituzte, eta gero hori ikuten da, webgune batean. Bera, jartzen bali badezu hori Euskal Populoaren horrein lekuak, eluko zarete interneten toki horretan. Ikusi duzu, gainera oso ondolatuta dauzkatela, bideoak, modu dibulgatibo batean, batzuetan umeek bere kontatuta, ba, gure historiaren zatiez, eta... Bueno, eta gero nik neonek, ja jarri dut, Wikimedia Commonsen eta Wikidata, ja toki horretan. Osa, nila osartu dut, eta badago nahi gara ezue, osartzen bali batzatea Wikimedia Commonsen, ikusi duzu fitxa bat daukala, eta... Beraz, badu, nola betera existitzen da, digitalki ja da, Euskal Populoaren horrelekoa, nik ikarri dut hau referentziatat, haiek zer eman dituzten, badakit historialari desberdinak agarritu dira horretan, ez da da historialari bakarra, eta badakit batzuek ideia oso konkretuak zituzten zen, izan behar duen eta zer ez, eta bueno, badakit kompromiso batera egin dira, eta badakit duzu ez da, duela berroi mila urteko Euskal Herri hori, Euskal Lurralde hori, Baskonia, edo, esan dezagun, duela hori mila urtekoa, Erromatarren garaia, Baskoniako printzeak, Orreagako guduak, 7-8 eta 8 bilagokoa, Antxo Nagusiak, badiru pixko handia duela gure artean, eta figura bat gara, ba, saieste zina, gure referentziazkoa, Antxo Nagusiak. Nafarrako foru orokorra, Amaiurko jardokitzea, 1500 batean, Elkano munduaren lehen itzugia, Euskarazko lehen liburua, bueno, hor dazkazue beste hauek guztiak, batzuetan dira nahiko kontzeptu zabalak, eta orduan hoien bertan, hoien barruan bertan, ba, sartu daitezke, txerta daitezke beste batzu. Nema, bueno, Euskara gure memoriaren leku da, baina aldi berean, lingua ebaskorun primitia, 1500, da, gure memoriaren leku bat, alde askotatik, eta hori ez duka ezina da, eta horra madurik edin baduela bat, bere tokia ere baduela. Hauek egin dute oso azkenean lortu dute nola edo gala laburtzea, zerrenda hori asko laburtzea.
hogeita bitan utzi dute. Ikusten da hori, gertaerak eta lekuak. Lekuak eta gertaerak, bueno, ikusten da baita ere Nafarroko foru orokorra, frantses irautzea, nahiko aski zabala, baina hor, adibidez dantzago, lapurtaren deportazioa, nire zaztimena hori eta malagoa, zorik aski hor sartu litzateke. Eta hori, ja hori duak pixka, memoriaren lekuak definitzen, honetan, nik aditu batzuekin, eta bueno, tutupako historiadari batzuekin, olako konsulta batzuk, eta gero nik nire gire egin batzuk, eta hori baino asko lasaiagoa izan naiz, zirri borrotzat hartu, benetan, ez kematen ez dago orain bitzeaztuta, baizik eta da, lanerako material bat da, hau gero eta gehiago zuen berriko gehiana, gero eta gehiago sartzen dut, hemen azkenean, irurogei eta bar, memoriaren leku, daude definituta, nola baitere gehienean zearen arabera, garaiaren arabera, eta bueno, ba, hor daude orduan ekain alde batetik, kobazuluak zikanak, garba da entzuleek tarte handiegia hartzen dute, garba da, ekain, izturitze, Santimamina, Izkomendi, Baskoiak eta Antzinaroa, ba, Iruña Beleia, bai, Baiona Lapurdu, arrasia bat batez ere, Aztarneko inskripzioa, egia, mila egun da, lara baita malagu, mila berrun da, izan zela, non esaten da, gu ez gara galoak, eta beraz nahi dugu gure barrutia nahi dugu, guretzako bakarri egitzako dana, badirudi baita ere eskatzen zutela armadara, armada joateko haien gandik berez, eta haiek ere izan zintzatela haien zuta, korte, armada kortea edo, bai, izan zintzatela aparte, ez haiek, orduan eta hor dago, arrazi hori, behin usutu dala, bakuntzala, legatua, erromara, eskatzera, propio, haizu, gure, onartu gure, bederatzi herrientzako, onartu guzu aparte dutera. Nauden populario. Gero, okabe, okabo herria, Baskoiak, Laoia, Arroinitz, Arroiz, Laxeleta, Zuberbintzana, nabaitere Baskoiak gareko herriak, Errazabago gudua, zazpi-zazpi-zortzi edo horreagako gudua, Leire, Iruña, San Martin guarrian behar da, esan daiteke, Irulegiko Irulegia guren, bai gaztelua eta bai eskua. Done Mikele Aralarkoak, santuak, bai tokiak izan duen garrantzia, gure momentu batuetan bintzat, eta gara batean gainera Nafarroareko erresumaren garaian, gero ja hori baztertzen fazilan, ez baitzuen interesik. Baina, Done Mikel San Miguel zartzen, eta oso santu importantea, eta baina ziti errege reinentzat, eta nafartasunaren barruan. Gero hori, amasi egarren mendean, San Fermin eta horretzat, eta beste konnotazio batzuekin. Eta, gero peinalen beharko da, baina izue, zatitu egin zen Nafarroa batean desagartu zen, gero beratu zen Aragoien barruan, eredeketa bat zelata, Peñalenen, Arraga eta Aragoik bat egiten dute tokian, zakiten gontzeaten, baina gainera suntxitu egin zuten oroitarri bat, eta horrengo gunean erabat txikituta agertu zen. Horretara heltzen gira, horretara horlako indarra daukate memoriaren lekuek, horlako indarra daukate. Foru zarabila bertan hori tamalakoa, Antxo Hirugarren Nagusia, Noaingo Bataia, Leskarre, Nafarre erregin batzuk izan ziren urperatuak, Amaiur, Gaztelua Monolitoa, Xavier, pero Argoenoa Matala zen, bergada bertako bergada toki bat zehazki, epaiketak egiten ziren, Lestarreko entzaurrean, Lestarreko entzaurrean, legeak egiten zen tokia zen, eta badirudi hor jarri zituztela haren gorri guztiak, zuzatitu buruak egin zietena, oker ez manago, bai, buruak egin seguro, erraia katena egin ere, bai, hori jazai, gure matalazi. Eta gero sorgin egiza, Giordoni Paolo Eliza, baita egon, Giordoni Paolo Eliza, hor bildu egin zean, bila bosteun da baita egon, Nafarroako diputatu da, nola baita esateko, Nafarroa, bortu ez iparraldera, Nafarro berria sortzeko.
beraz, orain, bostengarren urte horrena du. Inmolazioa eta segurazkioa egin duan. Eta Frantziako irautza, edo lapurtaren deportazioa, sartu dut hor, gatzaren matxina da, 1894 ingurukoa, Elkanoren dubira, ia da aipatua ere, Mari ohitura eta kondaira, eta ere sartzen dira horretan. Mari, Euskal Mitologia, Olentzero, Auzolana, Herriburrak, Euskal Niauteria, Pastorala, Baserritar Jantzia, behar bada baita ere, Ilarriak, zebarren zuten, ba, laburua bezala, Ilarriak. Ameretzi garren mendean, zentzu gaipatu, adibidez, Labe Garaiak, sartu dira ere, Sarasate, Foruen Monumentua, alegia, bueno, 1903 inguruan Gamazadaren lorratzean, hain zuzen, sortu zena eta inauguratu etzena, eta orain oraindik ere ari dira horretan. Inauguratu da, tarteka politikaren batek edo beste, ateratzen dut, baina horrek hautsa garratu ditu. Ze, bereziki, plakak begiratzen baldin badituzu, ba, argi geratzen da, ze askatasun ezari ziren, eta nork egin zuen. Bueno, Zumarakarra egin Jurramendi, Montejurra, Leizarrate, pasabidea, Leizarte esan aderean, gero bilakatu zuko zena, Gernada ere nire adiniz. Gernikako Argola, Gamazala, Sabino Arana, Gernabia Gernika, Lemoatx, bertako guda horiek pixkatoren bai badagola boladan, pixkate gurera eguzan gerra zibil hori. Mila behar zirudan horretasik, beti ere pixkat polemikoago, eta hori ere ikusi beharko da, berdoma definitzen da, eta den sorrera, transizioa Gernikako estatutua, ez doka mairu, gaur mugimendua Jorge Oteiza, ez doka maikori bastante lotua. Egoak ebaki balizkio kantua. Dolores Ibarri, osatu dugu. Zientziaren arloan, Sara eta Tau, Marandieran, egin zuten batez ere lan eta zirkoa, eta gerreskura pelan hori. Bezki barkatu gaur Antona Badia, endaian, zer lan egin zuen berriro ere, Loren Jokoak eta berriro euskaltasuna, balio bat emateko eta estatus bat emateko, berriro itzultzeko duintasun bat euskaldunei. Itzea, Julio Carabarro jaren etxea. Eluian, Bergarako mintegia, baita ere Wolframioa eta Tungsten eta baita isolatu izan, baita ere lehen ingoldiz. Euskararen barruan, ba, bueno, Euskara bera izan daiteke, Euskara bera memoriaren lekua, baina gero gehiago definituz ere, ba, bertan, xao dena da, hartu daiteke, oso pertsonala anitza da, pertsonai anitza da, eta beste alde batzuetatik ere, lehen dakioke. Asular eta Leizarragaren jaiotetxea, Paue, Gaztelua, emakumeak, Joana Hirubarna izan daiteke, Joana Hirubarna izan zuen garrantzia batik, nahiz eta beti ere, mugan ari gara, zer joan aia pixikako batzen da Nafarroaren historia bai, baina hori da pixkat euskaltasunetik gero eta dugu nago. Baina, bueno, badu horrol bat eta badu garrantzi bat. Lingua Elaskorin primitia ere, Arantzazuk izan duen pixua, berezikia, nola baitere, alde askotatik, arte plastikoan, nola baitere innovazioa berrikuntza, baina baitere kulturaren bizkundea, ez da, euskal kulturaren bizkundea, euskara batua. Eta, bueno, ikurren artean lagurua, zuke ipatua, zigor, Euskal Herriko mapa, eta ikurriñan, eta abar, hor, kumulo dezkenan, proposatzen eta gero eta gehiago definitzen. Hau da, ez da nik gartzen dut zehose, baizik eta nola betere nik hori hartzen dut ematen diot, eta badakik gai bat da, hor dago, eta espainola guartu dira, frantxesa guartu ziren, eta gu ere, ja, joan gara, edo, joan gara, gominateke, ba, pixkat, ari eta gire, hori definitzen. Noski horretarako definitu behar dira egizpide batzuk, ere ondo jarri behar dira. Badaudenak, oroa, nazioarterako badaudenak edo nora, pier norak eta beste batzu ya nahiko definituta dazkatenak eta horren arabera gero ya adostasun bihatzuk bihatu eta gero zerrenda hori guztia lagurtu, ez? Lagurtu eta izan daitezela nire hasierako helburua zen hogeita bost izan zintzela, ez? Orain Euskal Memoriaren lekuak, horrein lekuak, hogeita bi definitu ditu, izan daiteke bat laburragoa, ez nola ditere, ez zaten dago hogeita bosteko bat, ari beste bat. Zeke definitu ditu, hogeita bi? Hogeita bi definitu ditu, definitu dute anai arteak, alegia, Euskal Populuaren, hola ditu ditu, Euskal Populuaren horrein lekuak. Eta, beraz, hor dago, bat
egiteko, eta ba, nire ustez garrantzi handia duena, bereziki gaur egun dagoen hezkuntza horren ibao, eta egia ez da bakarrik edabidea, hezkuntzak zer nolako pisua duen, eta gure aurrek nolako balioak eta nolako hartzen dituzte, alegia dena da, kasu honetan, anaiaren liburu bat izan dut eskuartean, dena dira Espainiako nolabait erreferentziak, eta beraz, zentzurik hortik ez baldin bada edaten hasteko, gero baita beste eragin batzuk, beste kanpo eragin batzuk, beste gu egin ditzakegunak, baina, bueno, hizkuntzak pixu izugarria du, ze gero beste gauza batzuek ez dute zentzurik, euskarak berak, ez du zentzurik, ez baldin badiozu euskarri bat ematen, ez? Behar du, euskarri bat, oroimenean, behar du, gizartean euskarri bat, euskara bere polita dalako, nik ez du sinisten hori horrean atera ditekin. Behar du, euskarrian, bere historian, gizartean, bizidean testu inguruan. Bueno, eta hori xe beraz, nire proposamena, nire bari badezue, eta jarriko eta jartzen bari badezue da zerren da batean ez zuen gire e-mail eta bari aliko izuet, eta pentsat zirri borra hori dukitzeko eta kontuan hartzeko bat zuen dukurengo dena harako ekintzetan. Mi esker!